Erdizko meategi proiektuaren kontrako alegazio bilketaren berri emandute dute Nafarroko jauregiaren aintzinean. Nafarroko lendakariak nabarmendu duenez, Nafarroak estatuko kirurgia koronarioko hilkorta suntxikiena dueneko batetik beherako indizearekin. Enplegu eskaintzen kudeak eta simplifikatzen eta hobetzen duen zerbitzua indartua aurkeztu die, Nafarroko enplegu zerbitzuak Nafarroko enpresa elkartei. Kalitatezko etxe bizitza pertsona guzti ontzat eskatu dute arituk eta etxe bizitza sindikatu sozialistak. Iruñako udalak eta Nafarroko gobernuak panteoi berria egiteko hitzarmen sinatu dute, gerra zibilak eta frankismoak Nafarron eragindako biktimen gorpuzkiak obiratzeko. Asier Moreno pausa bat amaika paisai erakusketarekin egin du debuta ziudadelan. Seigarren izpegiko egoera eginen dute maiatzaren lauan erratzun. Otsailaren seian erdizko udalez gaindiko plan sektorialaren berri eman zuten Nafarroko aldizkaria ofizialean meategi proiektua tokiko erakunden autonomiatik kanpoutzi. Hori dela eta erdiz biziri plataforma proiektuaren kontrako alegazio sinadura bilketa abiatu zuen. Gaur, Nafarroko jauregiaren aurrean proiektuaren kontrako alegazio bilketaren berri eman dute prentza Egunon, gaur iruñera torri gara erdizko meategi proiektuaren kontrako azken alegazioak erregistratzera. Denera kasik lau mila bildu ditugu, iru mila bedratziun eta oita hain zuzen. Eta eskerrak main nahi dizkigu gurekin bat egin duten persona oiei guziei. Esker mile zuen babesa erakusteagatik, esker mile gure lurra eta bizimodue defenditzen laguntzeagatik. Ez dugu etxituko, ez dugu utziko herri lurrak herriari kendu eta esku pribatuetan patzea. Herritarrek beren iritzia ematera hiru aldiz galarazi eta gero, proiektua UGEP gisa inposatu nahi digu Nafarroko gobernuak. Bizkitartean herritarrek gure baliabide propioak erabili behar ditugu inposaketa hoiei aintzin egiteko. Hala ere, hogei urteren ondotik argi gelditu ezpazaie, bertze behin errepikatuko dugu. Ez dugu, olakoik onartuko. Dene kongi askidakigu gisa horretako proiektuak eta nekazaritza estensiua ez direla bateragarriak eta multinazionalen promesak inoiz gutxi betetzen direla. Urte hauetan egindako manifestazio elkarretaratze eta legazio bilketetan bastandarrek gure jarrera zein den garbi erakutsi dugu. Baina berriz ere, enpresa multinazionalen promesa lausoak lehenetsi dituzte. Zertaz eta enpresak erranduelakoz mantendu eta sustatu, sustatuko dituela landa ere lanpostuak, ingurumen ikuspegiko ekonomia garapena eta koesio territoriala zein ingurumen ikuspegi garatzean lagunduko lagundul dezake Nafarroko enpresa kutsakorrenetako batek, nola garatuko da ekonomia baztango naiz Nafarroko lendabiziko sektorearen dako estrategikoa den eremu bat suntsitzen bada, guk argi dugu, erdizkomeategi proiektua bertan bera auztea da aukera bakarra. Landa ere osasuna da gure etorkizuna, erdiz bizirik. Nafarroko lehendakari Alicia Etxeberri, Espainiako gobernuak Nafarro handuen ordezkaria eta Fernando Domínguez osasun konsellaria Nafarroko hospital universitarioan izan dira. Biotzaren arloak gauzatzen duen lana eta zerbitzu horren goi teknologiako azken erosketa ezagutzeko. Nafarroko biotzaren arloa 2000 mila urtean sortu zen kardiologia eta biotzeko kirurgia zerbitzuak elkartu zirenean. Nafarroko erkidego osoko eta biotzeko kirurgiaren kasuan Nafarroko eta Herrioxako paziente kardiologoari ematen zaion osasun laguntza estaltzen du. Alorraren barruan eunta berrogeita mar profesional baino gehiagok egiten dute lan zuzenean. Kardiologian espezialista diren berrogeita bi fakultatibo bihotzeko bos ziru jau. Amaika egoiliar, irurogeita zazpi edizain, edizaintzako zainketa osagarrietako hogeita teknikari, zeladoreak administrazio langileak eta barra. Baina antolamentu eredu horren ezaguarretako bada integrazio eremu bat dela osasun bidea Nafarroko osasun zerbitzuko gainerako zerbitzuekin erabateko kalitatez eta eraginkortasunez garatzen duena jarduera. Biotzaren arloko goi teknologiako azken inbertsioetako bat emo dinamikako gela berria eta larrialdietako eraikineko lehen solairo egokitzea barne dituena da kirurgia handi ambulatorioko eremu bat sortzeko, amar boxekin, profesionalintzako lan eremoekin, hemodinamikako bigelarekin eta elektrofisiologiako azterketa guztiak egiteko bigelarekin. Gela hoiek urtearen amaieran egongo dira martxan. Nafar lanzaren Nafarroko enplegu zerbitzuak lan arloko bitartekaritzako plataforma jarri berri du abian, enplegu eskintzak erraixago eta modu eraginkoragoan kudeatzeko. Iaz, Langile Bila zebiltzen 2.000.000.000 mazazpi enpresa edo erakundetako 20.000.000.000 dogeita bost lanpostu izan ziren. Enpresentzako zerbitzu berriak web plataforma berriarekiko bitartekaritza zerbitzu hori barne hartzen du. Horri esker, alta eman eta eskintzak sardaitezke, Nafarroko enplegu Zerbitzuko Agentziek kudea ditzaten esperientzia raxagoa eta praktikoagoa eskeniz, sarbide seguroarekin, kudeaketan, gardentasun handiagoarekin eta erakundearekiko komunikazio hobearekin. Erabiltzaile idago lan eskaintza konsultatu, hoietan izen eman eta inskriptzen jarraipena egin dezakete. Nafarroko enplegu zerbitzuko zuzendari gerenteak gogorazitu Nafarroko gobernuak, Nafarroko enplegu zerbitzuaren bitartez informazio aholkularitza eta laguntza zerbitzu kualifikatu bat jartzen duela Nafarroko enpresen eskura, langileak bilatzeko eta kontratatzeko prozesuetan. Hildoretan, horretan, amar persona kontratatu dituen lan talde berri bat enpresetan prospekzio lanak eta beharren detekzio lanak sendotzen arituko da. Bizitak eginez, enplegu eskaintzak sustatuz eta hiekin elkarrizketa sistematikoa mantenduz. Etxe bizitzaren sindikatu sozialistak eta arituko kalitatezko etxe bizitza eskatu diete erakundei persona guztientzat eta etxe bizitza bat lortzeko gero eta oztopo gehiago ditugula salatu dute. Zaurgarritasun egoera hoiek kudeatzeko orduan Iruñako udalak duen erantzunkizuna salatu dute eta solidaritatearen antolaketaren eta borrokaren aldeko apustu egin dute kalitatezko etxe bizitza alternatibak bermatzeko modu bakar gisa. Nafarroko gobernuak eta Iruñako udalak hitzarmen bat sinatu dute San Jose udal hilerrian panteoi berri batera ikitzeko. Nafarroko gerra zibilaren eta frankismoaren biktimen gorpuzkiak lurperatzeko. Joseba Ziron Iruñako alkateak eta Ana Ollo bigarren lendakari orde eta memoria eta bizikidetzako kanpo eta euskerako konsellariak lankidetza hitzarmen bat sinatu dute. Panteoi berrianen eraikuntza udal titulartasunekoa izango dena bi administrazio finantzatzen dute. Eun taugeta bos mila euroko gehieneko ekarpenarekin memoria eta bizikidetzako, kanpo kintzako eta euskarako departamentoren kasuan. Nafarroko aurrekontu orokorretan parlamentuak onartu berri duen partidaren arabera. Iruñak udalak obra lizitatu eta gauzatzia zarduratzen denak, lurzatiaren urbanizazioa eta lorategia barne, berrogei mila euro gehiago gehituko dizkio bere karpenari, hau da, eunte irurogeita mila ara arte. Obrak irureun mila eurotan lizitatu egin daitezen. Proiektu honen aurreko lizitazioa iaz, berreunta berrogeita mar mila eurotan atera zen eta esleitu gabe geratu zen. Obrak egungo espazioaren edukiera mugatuta dagoelako egiten dira eta elkarte memorialisten eskaera historikoa da. Iruñeko udalak Nafarroko gobernuaren eskuti jasoko du bildutako gorpuzkei buruzko informazio guztia indarrean dagoen desobiratze protokoloaren arabera eta egorketak banan-banan egingo ditu, hoien identifikazio eta kokapena bermatuz. Pausa bat amaika paisai da Asier Moreno ziudadelako bolbora tegian aurkeztu duen erakusketaren izenborua. Izena berak adierazten duen moduan, bere ingurune hurbileko paisaiak dira akuarelaren teknikaren bidez, haren kromatismo eta trazatuarekin marraztuak. Zero estaliak eta odeien lerrokadurak mendiek zeruertzean edo obraren protagonista gisa. Ibaien bilakaera ere indako zelaiak edo tontorretako elurra erakusten dituzten pintzelkadez. Inigo Gomez kultur jai eta hezkuntzako alorreko zuzendariak eta Sier Moreno berak aurkeztu dute maiatzaren 19 arte ikusgai egonen erakusketa egilaren motivazioa naia eta azken ambizio paisaian sinestarazte eta ura sentiaraztea da. Asier natura bizi eta sentitxo egiten du batez ere bera bizi den ingurukoa. Haren begira da garbia da edertasunari eta lasaitasunari irekia, zintzotasunez eta errespetuz begiratzen eta erretratatzen du natura. Seigarren izpegiko igoera eginen dute maiatzaren lauan erratun. DRS Rafin taldeak eta Nafarroko Automobilismo Federazioak izpegiko igoera antolatu dute. Aurtenkoa seigarren edizio izanen da eta pasaden urtekoaren egitara upera izanen du. Ordu batetan etxiko dute errepidea eta ordu biterritan abiatuko da froga. Gitari bakoitzaren lehenbiziko bitxandak estrenatzeko izanen dira eta urrengo biak ofizialak izanen dira sortiretan sari banaketa egin dute erratzuko plazan.